मस्त आहे. Txiste bat. Mesedez, run aurretik, gerturatu adia norbait txiste bat kontatzera. Hale. Eskatuko dugu hemendikan alegria bisa bat. Lehenengo jaso dena, txukur dutzi, aurkitu duen zuena baina garbiago. Hale. Eta ero bazkatzerakoan berdin. Zintzu ibili, gozatu bazkariaz, baino zirikeri gabe. Berrezkoak, eman dio zure musu gazari? Bai, bale. Ondo. Txarako bukatzen gabe, Igubaren txarako gerturatzen azadira, behar, Igubaren txarako bukatzen, jaso honen abixi, eta gozatu bazariaz. Gogoratu, txareko hori kaso egiteko, bale? Esaten bai izan jasotzeko, jaso, guteko, disfrutatu.
마지막에 메르고 우슈가네 그래서